Ipuina, alfombra magikoa, idazlea, Aritz, 3. maila. Bazen behin mutil bat erosi zuen alfombra bat. Mutila ez zekien alfombra magikoa dela. Etxea mutila korrika joan zen alfombrara jolastera, eta airetik hegan egin zuen. Gero mutila esan zion alfombrari joan bera eta esan zion baietz. Lurra hartu zuen eta etxe gainean eta ama oso triste zegoen eta sorpresa bat eman zion. Gero mutila esan zion alfombrari joan bera eta esan zion baietz. Lurra hartu zuen. Ipuina, gaztelu sorgindua, idazlea, Sohaib. Bazen behin, baseri batean gaztelu bat, gazteluan Iker erregea bizi zen. Egun batean Ikerek ispilu magikoa aurkitu zuen. Ispilua hartu zuen eta 2 zombi atera ziren, eta bueltaka hasi ziren. Eta zombiak mailuak hartu zuten, baina Iker korrika joan zen eta ispilua hartu zuen eta apurtu zuen, eta zombiak desagertu ziren. Bazen behin, baso batean lagun batzuk. Pablo, Fernando, Alfonso eta Carlos. Lagun hauek oso pozik zebiltzaten eta egun